gaur esmarkatutako eguna etxean zelako eta batez ere zen nulako bakarrik hander izatea etxean irazten zona aurten ez? Nola junda gaurkoa, supongo oso pozik egongo zarela. Bai, oso pozik, taldia kriston karrera indu, aspaldi urte hasieratik markatua genuen egun hau, azken izentzun bezala etxean irabaztea berezia, eta nahi, Zander bakarrik izatea. Lehenengo momentutikan nagusi izan zarete, lasterketan hori sentsazio bat, eta seguro gaurkoan mimoak inprestatu dezula. Bai, azkeni, denak, karrera aurretik biali ezkeo eta aurrian jende auki ezkeo ja dena erraxagoa da. Hortan saiatu hasieratik eta ja talde itxoin denean eta lau txirrindulari organikunean, zaila zen alde itia eta tenso onga, bino ondo. Nagusitasuna izan arren, beti duda hori dago, ez? Zuekin zauden hiru txirrindulariak, beti sorpresa eman dezakete. Bai, zalantze gabe, eta jugur txirrindularia azkarra, gorak ere bai ondo moldatzen dinak, denak dugu egun txarren bate baita ezakizu noiz tokatuko zaizun, eta gaina Trujillo bezalako txirrindulari bat beti hor dola, ez? Sorpresa ematen edo, ja sorpresa ez da. Ino beti hor, gaurre bai bigarren posto ikendu digu. Zuzendari gisa bete beharreko lehenengoa bete dezu etxan irabaztea, hurrengoa zein da? Bai, hurrengoa ez dakit, hola garraitu eta beste txirrindulari batekin beste garaipen bat lortzia. Zorionak. Eskerrik asko.